Eguerdion lagunok, ongi etorria txorienera, beste egun batez, osteguna dugu, ostegun birala. Hori da, interneten, ospetsuak egin dien bi errezeta ekatzen dutzuegu, kasu honetan, goxuak, gainera bisak. Bai, goxuak, oso goxuak. A ber, nirea da... Goxua. Goxua egia, aukeran. Hau da, gorazarri ingo diogu azukreari, daukagu. Azukrea? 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 Azukrea hautza? Eta azukrea. Aia mamutil. Ia guztira nik uste kilo bat daukagala azukrea. Eta horrekin ingo dugu, bizkotxo bat, almibar bat, karamelu bat, eta esne gainarratuko dugu. Zer diteko, eta gozogile krema. Eta zengo du, goxua. Goxua. Eta nola prestatuko goxua. Txorienen behin baino gehiagotan indugu, baina gaur beste modu batera, eta hausia. Hemen egin behar duguna da, aurrena errezetaiteko behar ditugun prestaketa guztiak egin. Bizkotxo bat ingo du alde batetik, beste batetik. Gozogile krema bat ingo dugu, beste alde batetik. Karamelu bat ingo dugu, beste alde batetik. Almibar bat ingo dugu, eta bukatzeko txantilli krema bat ingo dugu. Gero dena, gopor batean, olako katillu batean jarri, azukrea erre, eta listo. Berez, izango da, olako, bustinesko kasolatxo bat, edo beste modu... Bai, hor, asmoa bera da, hor da. Geruza desberdinekin. Hori da, orduan, berak egia da, hau da, nuen egun baten berea, eta etzan ondo atera, etzan nian gustora, lapiko askarrian pai ez dut iten gehiagotan. Eta hain genuen berea, eta hau da, ahosikin hori daudena beti, boiak eta hori. Bera egia da, agertzen dela, bizkotxoa inda daukala, gozogile krema inda daukala, bakarrik egiten du muntaketa, karo, nik hemen hori ja halko nuke, baina programa bete behar du, orduan ingo du bizkotxo bat, ingo du gozogile krema, ingo du karamelu bat, pixat dana jungo atal ez atal. Eta zerekin naziko gara? Esan dakoa, gozogile krema hotza, bizkotxoak 45 minutu da maski labean, orduan bizkotxo bat ingo du, gurinezko bizkotxo bat, 200 gramo hemen, erresa da neurria, 200, azukrea 200, arrautzak 200, ez, arrautzak lau, irina 200, gero ordoko baltzagarria, vainilla esentzi pixka botako digu, eta katza. Eta arrotzen hasiko gara, eta gero arrautzak banaka botatzen jungo naiz. Eta gero honi botako diguna da, irina legami altzagarriarekin gero hor baetuta, eta labera jongo da gutxi horrela, 100 dutara, 45 bat minutu. Orduan, zat atatzen azten ez. Osondo, zuk salata itzen dozun bitartean, nik, kontaukotzu eta putx bat historixia, ez? Goxua ziurrenik, proba izan dozue, edo gure eguneko menuetan eta jatetxietan, bada poste tradizionala. Arabakoa da, eta, postre hau asmatu zauenak, izan zen Luis López de Sosoaga. Eta esaten zen, 1975an egon zala Katalunia aldianan ikesten edo kosinatzen, eta bertan mundu osoak atarazten zotzan Kataluniar krema olako bustinezko kasolatxo batzutan. Eta hortan, berai, burutu jakon ideia itxeko lako euskal postre bat, bustinezko katilutan bebai, bere jatetxean itxeko. Eta holaxe goxua sortu zen. Esan hobetu ingo zuela berak. Bai, zan olako, bertxio bat. Bai, gero antza, gero, nik irakurri dudana da, beste bi antzeko postre bat zeudela, oinarri, Kataluniar krema hori oinarri hartuta, antzeko zeuden beste bi postrero bat zeudela. Bai, gainera die, goxuan aurrekarixak, hau da, lehen hau egin zienak, 70. markadan, eta horre bisa die bata, alde batetik zan kasolatxoa deitzen zana, eta hori zan Miranda de Ebroko Borna etxea, izeneko gozotek izan itxen zabiena, eta bestia zan euskal postrea, eta Gasteizen beba itxen zan, Araban, La Peña Dulce gozotek izan. Beraz, izan ziren, Kataluniar kreman berrinterpretazioak, ez? Kasolatxuan, honek kremian, alde batetik batek zaukan karamelua oinarri izan. Gero, esne gaina, xantilli krema, gero gozogile krema, eta gero karamelu gehiago, eta bestia esan esne gaina eta karamelu hola dana batera, eta gero arrautz esnia holan bebai gainetik, aputxe bat karamelatuta edo erreta. Beraz, holan, kanpotek ikusitxa antzerakuak, baina egisa da goxua izan dela arrakasta geixen hartu dauenak. Ez dakit gero imitatzeko errexagoa dalako, bizkotxua daramalako eta horrek itxen dauelako berezi. Ez dakiz egatxik, baina horrek kutsua utzi dau behintzat euskal gastronomian. Eta, iraun dau behintzat moda gaur egunen arte. Ni txorienen erakutzi dut, ni gehien gustatzen zanean bersioa da, joatxu jatetxean, nik horrik hasi nuen goxua egiten.
eta bazan, ba hori ez, gozogile krema, bizkotxoa, esnegainak ez zeukan azukrerik, zero gutxantilin normal bat ingo du, baina arek azukrerik ez zeukan, eta gero gaineko geruza erretzen zan hau gorringo gozokia, hau San Marcos eta Opilian deitzen dena hori erreta juten zan. Eta arek bai, bat zeukan noski, lan desente gehiago, zeia bakarrik gorringo gozoki egitea, ba, nahiko lana da, baina egia da, haren bezalakoik ez zegoela. Eta, bueno, goxua egia da, eta honek bebai egiten duena da, karamelu likido botatzen dio oinarrian, kasuelaren oinarrian, eta karamelu likidoa bat einingo dugu, ze horrek potoan saltzen dituztenak, eta karamelu likidoa txenikia bada, azkenean da flanan dako erabiltzen duen karamelua, baina gero ur beroa gehituko digu, eta likidotu ingo du pixkat, baina berezia da. Zigorrek hori ez, bueno, hasieratik inbidauela dana, bizkotxua barne, baina hori da, tiramisua itzen dugun bezala. Nik tiramisuan adibidez bizkotxuak honek soletillazkoak eta beti erosi itxe itxut. Bai. Bizkotxuan, nolan oinarrixak eta finak bai, saltze itxuzte. Nik hori itxotena, patxarra dauko suertek. Zein? Patxarra. Patxarra ez. Ez que nik goxua adibidez, nire etxian behintzat, ez dakit igual etxe bakoitzak daukan bere bertxioa, baina nire etxian etxen da beti moskorto. Bai, ni moskortu dut almibar batekin. Nire etxean almibar bat patxar gabe. Baina nik almibar bat herri, marrona, patxarra nago tal diozuen, nahi diozuna, baina nik kasu ontan ingo dut, almibar bat, azukrea, limoia eta kanelarekin. Umientzako behintzat, apropos. Hori da, egokiagoa izango dena. Oso ondo. Arrotuta, parkatu Patri, lehengo gurina eta azukrea, bainilla esentziarekin hor pixkat ondo arrotu ditut, gero arrautza banamanan, eta oin, botako ditut hemen, baetuta, irina eta altzagarria. Hau gero naziko ditugu, eta labera jungo da, 5 minutu, 160 grautan, 160. Eta hori balen esan duguna, ez? Bizkotxua erositza bain leike, esne gaina bebai saltze ituzte egin jakuak. Gozogile kremanik ez da sekula ikusi erositzakoa. Ez da errezaldera eta nagi aldera joan da, aukeria badauela. Ala hemen txorienetik beti gomendatzen dut dugu, etxean itxia, ze desberdintxasuna aparta da. Eta gisa da, goxua ez dela holan postre bat egunero itxen dozula, ez? Eta egunero jateko azbit. Hori da, edo asteburuen baten itxen dozula, edo igual urte betetzen baterako, egun berezitxetarako orduan, bueno, merezi dau denbora putxe baten batea sukaldian. Nik hor, esne gaina arrotu hau, horren kontra esatea da, bai, marrui batzuekin hori espraikoa ero, bueno, aldala, baina hontan, azpian ero jartzen baduzu, horrek aize asko dauka, eta zeitun bera jongo dala dana, eta ez da kostatzen horren beste, esne gain pixkat arrotzea, azukre pixkatekin, da vainillakin, ero ezer gabe, baina ez, hori bintzat, lan hori hartu zazue, pixkat arrotzekoa hori, Emaitza bintzat ez dalako, bintzat berdina ez da inundik inora ere izango. Ez da izango ez. Bueno, itxura ona bizkotxo horrek, momentuz. Gero, ez dugu nahi besta asko altzatzia, ez? Osa, izango da bizkotxo bat olan fina. Gurina, horren beste gurinakin da izango da oso jateko eta oso gustagarria, zaporea eta usaia eta ikusgarria, baina trinkoa geratuko zaigu. Minik, ingo duana, ez da, holako molde bat ekarri dut, karratu ekarri dut, aldatzea errepiskat. Oso ondo. Eta bakizu hauei gurinek eta zaiela bota behar, beste da gurina eta irin pixka bat. Eta altzatuko da pixkat, gaina gero, alba da, erditi moztuko dut eta bi atarako itut, eta... Oso ondo, aprobetxatzeko. Ez da izango bizkotxo izaten den hau... Plantxan eta... Plantxa ba, ez. Gurinezkoa ez, bintzat. Bueno, ontsa joango gara, sukaldaritzako istripu batekin. Zein, ze gertatu. Beti esaten da, beti bakitze teoriak olan errasta bat nola sortu zan da, beti istripuak izaten dira. Eta kasu honetan, almibarra. Arabieraz, esaten da, almaiba. Eta berez nik historixo hau, almibarra zelan sortu zen, ez tozin izten. Ze, almibarrak arabieraz, nahi dago esan, irazagarrakin injako xarabea. Basagolan, siropa bat. Eta esaten da, basagola printzesa bat, basabiela kosinatzen, azukria, karamelu bat edo, azukria astoin jakola, bapaten ez dakizu kaletik irtengo zen, eta buelta usanean, aurkitu zen olako likido bat.
Eta hortan berez, almibarra sortu zala. Baina, zuk imaginatzen duzu egin dela urte pila bat, printzesa bat, bai, noski. horan sukaldian ibiliko zanik. Bai, horre ezautzen dituen, ez dakit ze erregek sortutako errezetar, ez dakit ze errege olakoak zenbat entzun ditu, hemen da, aipatu izan ditu, bai, haren sukaldariak agian, hori gertatuko zen, baina, bueno, printzesa bera sukaldia, agian bai, Agian bai. Harrituko, igual, harritzen gara, eta printzerosa hori egon da, baina, nik gehi ez du sinisten. Karamelua likidoa ingo dugu. Gero, hori kasuan azpian jarri behar du. Limoizukua. Hemen, gero, azukria, eta honek, kolori hartzen azten da, karamelo normal bat ingo du. Kolori hartzen azten danean, ur beroa daukator, eta hori garrantzitsua da, ur hotza ez bota, ze ur beroa botatzen dira honek ja txinpartak eta botako ditu. Baina, ez dut nahi zu erretzea. Eskertzen dutzu. Karameluan erredura beti esaten dugu dela, sukaldeko txarrena. Txarrena. Tomatiakin batera? Bai. Orduan, ur berua botatzea nahi eta nahi ez, Ze hotza botatzen diogu, txinpartak botako ditu kristonak, eta ze hor azkenean 140 gradutara izango dugu karamelu hori, 140 hartzen ditu, karamelo puntuan jartzeko. Orduan, gero ur beste likido kontraste horrek salto ingo digu, eta aldala berua. 100 gradutan botako diogu urra. Orduan, hor berotzen daukatura, eta ero erabiliko. Hau, egiten, eta bestaldetik ingo duana, almibar bat. Almibarrak eramaten duela baita ura, eta neurri berdinean, azukria, eta kasu honetan, vainilla bota aldiago, nik kanela botako diot, eta limoia sal pixkat. Honek irakin, honek irakiten denbora pilo bat, karamelo bihurtu arte, honek irakin aldi bat, eta listo, eta ero gozogiek kremaita. Oso ondo. Betxu, zigorrek ontsi jarri dago adibiderik onena, ez? 2 almibar mota egin behar ditxu, almibarra lortzen da azkenean, ura eta azukria nahasiz beste osagai txiki batzukin zaporia emoteko, hemen limoia, hemen limoia sala eta kanela, eta denboran arabera, eta egosketan eta neurrixan arabera, lortuko dugu, likido, harinaua, dentsuaua, ilunaua, argixaua, eta almibar bakoitzak bere izena, ez, darama. Orduan, nik ontxe, zigor iturrietari egingotzat azterketa bat. Nik esango zut izenak, zuk esango ztazu, sukadaritza eskola aspaldi utzi zinula, baina, praktikatan eta egon zara, kosina. Hau gidoian etzeoen inoen, ez? Bai, hartzen da, hala, bata dau, almibar harin puntua, guk erabiliko duguna, bizkotxoak gustitzeko, hau da. Hau da, orduan, almibarra normala, hau da, honek ingo duena da, irakiten azten danetik 5 minutu, 100 gradu hartuko ditu, eta hori almibar normala moskortzeko erabiltzen dana, olako. Edo sorbetiak itxeko bai. Bai. Gero daukau, ari ahul puntua. 105 gradu, sartze karamelua almibarrak horre egiten ja azten danean, hartzen du koiara batekin, honekin busti, hartu, eta holan azten garenean, azkar apurtzen da, baina ja aria pixkat egiten da. 105 gradu termometro honekin. Hori gehiago erabiltzen da merengiak eta itxeko. Gero bestia daukau oso antzerakoa dana, baina ari ahul puntua baina da, ari puntua. Hau da, berdina itxen dozunean, atz lodixakin eta erakusteakin. Hemen apurtzen da, apuntu berandu apurtzen da. Hori da, eta arixa apurtxo bat lodixaua danean, ez? 118, 121 gradu bitartean, eta hori da, merengi italiarreko erabiltzen du. Hemen, baino horietan indu. Hori da, eta gero daukau, globo puntua. Hemen induguna, bustita holan hartu, sartzen dugunean bizaera, putzain eta globoak atatzen dira, hori da 130 gradu, eta normalean izaten da bestela egin alda, bola biguna, hor hartzen badu horti pixkat, urrotzetara bota, geratzen da holako bolatxoa modua, baina biguna errez moldatzen dana. Eta hori zigor zetako erabiltzen da zenik, globo puntua baina ze errezetetarako gehiago. Globo puntua erabiltzen da, 121 gradukoa, hori da normalean hau egiteko. Ari lodia da 110, 121 da merengi italera, eta gero bestea da bola biguna, bola gorra horre die, azukrearekin da holan formak eta egiten dituzte. Dago beste bat 130 gradu hartzen dituena, hori da bola gogor puntua. Hori da bola puntua, ez? Eta hori da erabiltzeko karamelu, egiteko karameluarekin formak, azukrearekin egiten dituzte gauzak. Holan, artista dien. Formak eta, kreatibidadien da. Eta gero, haugiko hauen, karamelua. Eta karamelua badaukala puntu bat ilunaua, zaporia bebai apurtxo bat mingotzaua. Mikatza. Eta, kontu zibile behar da, gehiegi erretzen bazaigu, jau,
Nahi gabe, gaur, hemen azterketan egon naiz eta astu inzait hausutan neukala. Eta hemen, berez, esnea jarri behar dut. Vainilla esentzi pixkatekin, honekin godioen be, zezutan izan dugu. Oiu. Jazta. Nahikoa. Bai, eta karamelua gehiago erabiliko gauen pralineak itxeko, adibidez budinan edo flanan oinarri izan bebai jarteko, postrunetan karamelatzeko, eta bueno, erabilerak badauzka pila. Bai, eta beti lehen Patrik esan duela, karameluaren erredura dagoen, sukaldean dagoen erredura txarrena, orduan kontuz. Honek, dagoeneko irakin digu hau izango zen almibar normala. Nahi badiego patxarra, rona edo danalakoa likore ma bota, oin izango da zua itzali eta botatzea. Orduan ez da lurruntzet. Kontutan izan hori, diluitxu ingo zan, hemen asko daukagu, alde hortatik ez da barazori, nahi dut esan umei eta mateko, baina aukeran, hobeto, gabe. Batean batek esango dago, sabiz esaten, karameluan erredura dara, txarrena da, gero, ari puntua lortzeko, orain bizte zue behatza sartzia, hola nibiltzia. Ez, hemen sartzen da, hau bustitzen da, eta hemen, ez da ari puntua. Ikuste duzu, apurtu iten da zeitxuan. Tantaka bat. Einor? Tantaka, bai, horren oitzen. Bueno, honek behitxu. Bai, hori hendukan, bai, baina itxoia behitxu. Ez, azten dolan. Hau da, ari puntua, baino pixkat gehiago da. Bai. Ikuste duzu, luzeago gaiten da. Hau gehiago da. Eta erretzen du pixkat. Baina, bueno, hemendik inbar da, horra esartu. Etxian, etzazue proba. Hori. Zuek telebistan ikusi da listo. Oso gila krema iteko, Patri. Bai. Momentu batean. Lasai. Hartu almidoia, 20 gramo, irina beste 20, azukrea, 100 gramo, hemen litro berde daukat, eta 6 arrautza korringoa. Hau, ondo naziko dut, eta ero, esnea. Ona botako dut, berri osuta eta irakin aldi bat. Honek irakinin behar du, Hartu almidoia eta irina dauzka, orduan irakitea posible da, ez zaigu moztu. Ikusi ditut, benetan, hor, gabizenian, alternatibak ematen postre hau errezetan nagi aldera itxeko, nik ikusi ditut karamelua erositxakoa saltzen dabe, esne baina, bai, segeixain bideo bizkotxu, bai, baina gozogiek krema, bexamela gauz dugula erabiliko, baina holako gauzak, nik ikusi izan ditut, gozogiek krema ustot, ez totela ikusi sekula? Gaur egun gozotegiek eta erabiltzen dute gozogiek krema, olankaterineko enpresak eta hautzian dala, oso goxua da, eta ez dakit gero jendean dago saltzen den. Da, sako handi bat nik erosi izan dut hori, erabili izan dut, olankaterineko enpresetan, eta da urarekin hasi eta gozogiek krema daukaz. Urakin? Urakin hasi hautze, eta olako gozo, eta gaina oso goxua dago. Kontua da, oso goxua dagoela, eta hor, ez dago arriskurik, hotza komeni zaio, baina ez dago inungo arrautzarik eta... segurtasun puntutik, alde hortatik, higienikoki, zoragarria. Eta goxua dago, gaina kontua da, oso goxua dagoela. Goxua postre hau egongo da, norbaitxek ontxe jarri badautxo horien, gaur, goxua prestatzen gabiz. Eta oitxuta gauz, errezeta viraletan hola nostegunetan gauza modernotxu hauak ekartzea, edo errezeta viralak, baina nire gustatzen jat, errezeta tradizional bat virala indanean, edo arrakasta daukanean sare sozialetan. Ze hori, askotan izaten die postre batzuk, apurtxe bat arraruak, gero ekarrikotena bezala, baina noixian behin, badauz, hemengo gauzakolan, ospetsu bihurtzen diela da? Bai, egia da, baina tipo honek, gaur ingo duena bere errezeta, egiten ditu olakoak, legunean txerri muturrek, egin zuen bat ez txal muturrekin, gaina txal muturrak ikusten zen geroan tomate saltza eta txoixuak egiten duan plop, plop, plop. Eta bere komentarioa, hone dauka itxura bat nik jarriko nituzke Michael Phelpsen betaurreguak eta bertara salto egiteko da. Egia da, holako, eta eitxu emengo errezetak asko, eta zuk ekarri zenuen abe bai nola da tipo hau ni bezalakoa, extra virgina, ni bezalakoa. Horrek ere eitxu patatak errexarrerala, eta holako... Bai, eitxu emengo errezetak eta... Bai, bezaz, noixian behin eskertzen die. Goxua ez da, baina ez da holan euskal gastronomiako postre bakarra, pila baditugu. Bai. Euskal, pantxineta, biorriak... Bergarako zen india. Ostoiak. Bai. Tolosakuak, euskal zigarruak eta... Xaxuak, bai, honez oso famatu, xaxuak. Xaxuak ez ditut ezagutzen? Gorotxateginak. Bai, Gernikan hori baltzak. Hori baltzak, oso xaxuak. Bai, baditxugu, postre pila bat. Holan, famatuenak igual, Bilbo aldera joan da.
igual izango ziren. Guriño pila... Arroz pastela. Gaina, arroz pastela hemen komentau izan dugu, baina ez dauka arrozik. Nire etxean nik arroz irinakin iteot, eh? Bai. Nik etxean arroz irinakin iteot, orduan, badauka, baina, bueno, egiten duen jente, ekusten danak egena, gari irinakin. Baina, kalian eta adendetan eta gehiago izaten da... Gari irinakin, Gari irinakin. Bai. Hori da. Baina, alatabe, teoria bi dauz. Bata, esaten zen, nik irakurri nauenean, izan zen, bata, itzen zala arroz irinakin, bueno, errezeta holan zen. Bai. Eta bestia, zaukala zaporia arroz esneana. Kanelakin dalako, da gero, arroza kendu inzala, errezeta komplikatzen zauelako, eta ez zotalako besta zapore asko gehitzen. Nik antzinako errezeta badaukat ikusita, non aurrena egiten zen, arroz esnea hori erabiltzen dana hori egiteko, arrozarekin egosten zen, arroz esne bat egiteko bezala, gutxiago, eta horrek hartzen zuen zaporea. Bueno, hemen, gure karamelua ja, dagoeneko, badao, eta oin izango zen, zutatik atara, eta ur beroa. Oione. Ez aio, ez dago konforme, karo. Bronka botatzen da bela, Eunda hogetan mapiku, 140 gradutan egon da, eta oin urrotza botatzen ari gara hemen, eta ez dago konforme. Orduan, a ber, ze lodiera hartu duen, horren arabera, hau izango zen, esan geratuko, beste karamelua normalean budinak deitzen dugun, azpian jartzen eta gogor geratzen dela, hori, baino, bigunagoa geratzen da. Orduan hau utziko hemen epeltzen, da gero, bueno, oinarrian, pixka jarriko dio, nik, esaten dizu da, nik goxua egiteko etxean ez dio jartzen. Eta hemen, bestaldetik, gozogile krema irakin dio, eta bira hemen, vainilla pinportakin da, zeitxura, goxua daukan honek. Gortan goxua. Nik postre hau, etorriko jaten ondo, baskalduztien edo merixindatzeko, nik hartuko nauen. Kakao edari batekin, holan berua, edo kafe batekin. Ez, kafetxo batekin eta postria aldamenean. Zuk ze edarikin hartuko zinon? Bakarri nahiko. Gero, infusio bat. Baina, edari bat emote dutzen, hemen gidoien esate usteie, horrelako egun beroetan, postre gozoak jan, eta gero, digestio egiteko edari fresko bat. Adibidez, kombucha. Nik goxua eta kombucha ez dakik kombinatuko nitxuzken. Baina, bueno, gidoian esaten dagoenez... Kombucha kontu da euske gordo noin? Bai, horri buruzen bi berda. Bueno, bapate, itxan pixat. Itxengo du bizkotxoa hain egon arte, hau gotza egon arte mauka batean sartuko dugula, hau pixkat epeldu arte, ostu arte gero hemen azpian jarri, eta gero osai guztia euske gunean, bilo, arrotuta zezata gero ez dutatako. Ez ne gainera, arrotuko du txantilli bat ingo du, azken izango da. Azukre hautza, ez ne gaina. Eta vainilla naztuko ditu, arrotu ingo ditu, mauka batean, eta ero muntatzen etorriko gara platera, eta konbutza kontuak ingo ditu. Ados. Bueno, tipoa nik uste dut horrela gertzen dela. Dena prest daukala. Hemen, karamelua zahaldu dugu, almibarra eginda, bizkotxoak eginda eta moztuta, txantilli krema o esne gaina hemen arrotuta, gozogile krema, eta hori muntatzen aztea besterik, ez da? Bueno, lehenko eta egin azten da, eta bai komentari guztietan zer jartzen da. Zerrikeria hartu da, agora. Txorrota bat, ez negaina. Eta... Naturala. Horti doaz asko. Zerria, ez da gizet, da, bera. Bueno, espazu nahi nire bideoak ikusi ez ikusi. Hola xe izaten da. Bueno, zuka, azukre gutxi erabili dozunez gaur, nik, bueno, akompainatzeko proposatuko zut konbutxa bat. Vale, eta konbutxa da hartzitutako edari bat, badau, kimchia, edo badau solan beste janari batzuk, ez? Kefirra, txukruta. Eta kasunetan edarixa da, itxen da tearekin eta azukriarekin, eta onjo batekin. Eskobi onjoa da, konbutxan onjoa deitzen dana, eta horrek itxen da gutxinaka azukria jan, eta hartzitu edarixa, da orduan freskua da, eta egisa da ointxe geixago ikusten dela, oin dela igual pare bat urte, etzan hainbeste ikusten, ointxe supermerkatutan, dendetan, belar dendetan, eta pila bat ditzuzu eskuragarri zapore pila batekoak, eta gainera estienatako ona die, ze onjo horrek, itxen dagoena da, estietako bakterioak onak dienak birpopulatu. Orduan, oso ona da, digestioa da itxeko. Beraz, bueno, jogurrak eta, horrek eta, kefirra bere gune itxegin genuen, da horrek bantzeko. Probiotikoa die, eta...
Eta ondo egoten da. Interesgarrixa, apurtxo bat, orekatzeko pasteltxo honekin. Hau azkenean, hau ez da? Gaina hau raziokoa da, ez? Ez da raziokoa. Nik kukatate ginen nolako razioa zan, hau? Hau izango dira. Hori eta ala ere hori. Haundixa da, bai. Baina kontua hori da. A ber, zu kontutan euki hori, jatetxe baten postre moduan, azken buruko moduan bada, eta lehengo 2 hiru plater jandituzu, eta gero hau, bete egiten du. Bete egiten du, kontua gustora ordainikoz. Ikusi otenien, ikusi ditutolan, kopatxotan, edalontzitxotan eta bebai, izaten da. Geruzak eta ikusten. Eta garrantzitsua hotza egotia, ez da, muntatzerakoan. Bai, hemen, muntatzerakoan hotza, eta gero oskaioan gordetzen da, eta eskatzen duten enean, bain bardana gero, guk hor sopletia prest daukagu, azukria ere prest daukagu, jatetxetan pala batekin iten dute, bakizu hor bero izaten den pala batekin, arekin arrexago, baina, bueno. Orain, gozogile krema, goaz, esne gaina. Nik hemen gozogile krema, esne gain pixka gaixo jarriko niko, baina, bueno. Bai. Bueno, hola. Eta ero, horako espatula, hemen, gaina uste badaukadala hemen, laukia dana, hori txikitxoa, hola, puntxo bat. Okerra dana. Hau, ez da? Hori. Horrekin ingo du, hartu eta lixutu ingo du dana. Oso, no. Eta gero... Igeltzero bat izango zenien. Hori da. Paleta emoten, da... Eta gero bakarri falta zaikuna da, azkenia, erretzia. Esan dakoa, nik Juantxuko goxua izaten zen, gozogile krema, gero esne gaina, bizkotxoa, eta gainean hemen juten zen, nola? Hau, arrautza gorringoa. Eta hori erretzen gehiago. San Marcoseko gainekua. Bueno, hau, horrela. Zabaldu. Bai. Eta azukria botako dio, karamelua eta listo. Bueno, asko ez du jango, Patriz, ezuk ekarri esun... Bai, nik gaur... Potoltzekoa da zuen. Zen daue, ostegunak aukeratu ditugula, ostegun gozo, bezala. Bai. Ez, nire bai, beste goxo bat ekarri dut, nirea gaurkoa ez da goxoa bezain tradizionala izango, baina eramango ditu bi errezeta tradizional ustartuta olan. Osea, bi batean? Bi bate presioan, presio berdinen. Orduan, txarrezin da, ni hor beti ez da, ez? Kokotxa gustatzen bazaizkizu. Eta, ez da, oino gustatzen bazaizkizu, kokotxak oinoekin, goxoak behar duten baiero, bai? Bakitzu, enazela ba teoria horren jarraitzaile, zeba dauz, bi gauza txokolatea gozoa dago eta txerriankak ere gozoa daude, baina bila batera... Aukeran postretarako bat eta bestia bigarren plater bezala. Baina, hemen bezala, zuk azkenean, bebai elkartu dituzu, gauza asko, banan ondo dauzela, ez gaina, gozogile krema, bizkotxo bat, almibarra, azukre gehiago, nola ez? Hau, aspaldi probatu zuten, guguk eskal etorri zer asmatzen, probatu zuten Arabaldean eta ikusi zuten galdetu bijako igual, emaitza ona. Kataluniarren bati, Katalamanen bati, ia ze iritzi daukien gure goxuan inguruan. Ze Luis López de Sosoagak, berak esan zaben, Kataluniar krema hobetu nahi zauela. Orduan, ez dakit ze iritzi aukiko da handik. Hemen egia da, aukeran, hau labean bebai grilla jarrita karama helatzen da. Ez da berdin geratzen. Oberena da, lehen gare zua etxean badalimako zo, burnizko pala bat berotuan zu bizian, gorri egon arte, eta arekin erre, eta gaur egun badaude, hori batzuk entxufatu egiten direnak, baina nik ez da etxerako merezi duen horrelako gailu batek, ze azkenean... Ez, hau txiki-txikixa da, eta zemat aldiz erabiliko zu, ez, nahi dut esan. Orduan nik, hemen jongo naiz azukrea botatzen, eta hori nahi dut, olako geruzatxo bat, karameluana hemen, Burruskari, eta... Poli-politx... Eta, ointxe gatoz, txoan utzi da zu, gorritzen, gero ja jatea besterik ez da. Me guztu ya, ez dauka pazientzik hemen egoteko. Nien prest, ondixakin ez? Ni guztu, baietz, harimara bere barrenera iristeko. Hemen daukazue, ostegun viral honetako lehen errezeta, goxua. Vitali... Ze goxua. Sartu barruraino, bere harima, esne gaina, dana...
Bera tipo esateko, hemen egin behar dagoelako boa konstriktor bat bezala, hoa pixa dolan desenkajatu. Boa. Azukre falta zeo. Ez diot hartzen zaporia. Ez diot hartzenek. Oso goxua. Ez diot hartzen. Zapore bat olan... Gasia. Oso goxua benetan. Zerbait ezberdina? Vainilla pila bat. Limoian ikutua, ez da git? Igual vainilla izango da, ez? Ni vainilla hartzen dio pila. Bueno, eta zu ze prestatzen orduan? Batean? Oso da. Goxua bada indarra daukan izena, baina nik kruki, esaten badatzut, izen dotoria bai, ez? Bai, baina ez nuke jakingo nundi zoazen. Ba, baitu, krukia da, alde batetik krrr uasana, eta ez batetik jukia. Orduan, kruasana, eta kukia, krukia. Kuki galleta, dia batean, eta nola iten da. Ba, ontsa saldukatzut. Lehenengo ingo gurina urtu eta nahasiko dugu arrautzekin, azukriakin, irinakin, altzagarrixakin eta txokolate zatitxuekin. Gero izango da kruasanak zabaldu, erditxan nahasketa jarri eta erreko ditugu 18 minutuan 200 gradutara. Eta, listo? Nori otu ote zitzaion hau? Hau ez da izan nahi gabe. Ez da egon, normalan, kruasan bat eta, istripu batean sartu zait nahi gabe, orea... Hau nahitan izan da. Bai. Bueno, kruasanen inguruan bai, badauz, errezeta pila bat, badau kruasana, hau oso modan jarri zan azelan deitzen zan. Urdai azpiko egozia eta gaztakin barruan. Baina, behitu, ni Danimarkan egon nintzenean, maiatza erdialdian, bertan oso viralak izan omen ziren, kruasan karratuak. Horan, kube kruasan deitzen zago. Eta zer da, orea kruasanena, baina itxura karratua da? Bai, eta zauen? Azkenean, egurin pila batekin, bai. Bai. Ba, horakoak. Gure betiko kruasana da, hori gainean, hori azukra hau jalea ero daukana, hori agabe antzekoa, siropan antzeko hori, eta gero, bai, hasi ziren, txokolate betegarriarekin, oso kremarekin, betegarrian ikustu danetik eta ikusi aldienak, eta baita gazien, ze kruasana bada, ez? Horre, ni gustatzen zaizkit horiek, Nien az gazi salia, behitxo. Ez, holan urdai azpikoarekin da... Gustura jatik jotezean bai, eta gozaltzeko ere, Bai, guzteta, ez da un necesidadek. Hau itxeko. Baina, hori gustuan arabera da, azkenean. Bai, a ber, eta kruasana gozaltzeko, zora garria gaur egun aizetzuak, eta badaude, hor, badau gozogile bat, osona Antonio Blatxor, honek ikastaroak ematen ditu online, bere kruasan famatuan nola egiten dituen, egia da, mozten du bat, erditik erakusten du, eta, danai, ez, aizea ze ondo banatuta dauen, burbuia guztiak eta ze ondo dauen, ikusita bakarri jamaten du gogua, hartu eta orska bat emateko, hori, ikusten ari zen pantailari, ero liburuari, ero dan alako, ez? Parixen izan nintzenean, abendu honetan ez, aurrekoan, Rosalian kontzertura eta joan nintzenean, hori nauen, kruasan ikastaro bat, da ikasten ditxun, kruasanak egiten, Parix estilora, eta egitea da, kakotxen artean erreza azala, baina denbora pila bat biozula. Azkenean da hori hain, pausatzen utzi, gurina tartian dauenean, zailtasuna hasten da, eta ez ditut inoiz gehiago errepikatu. Baina, egisa ondo dauzela, eta gero, barkatu, moztiarren, Parixen oso famatua bai garai hartan zauzen batzuk, enkarguz eskatu bizin itxula, bakoitzak 30 euro balixu zabela. Kruasan bakoitzak? Baina eskesto zen. Horrelako hasien? Zen horrelakoak. Eta sare sozialetan ikuste duzu jendia, nolako bidixuak eta bromak itxen, holan kruasana altzuan eraman, eta batek itxen dago, kruasan txikitxo bat horako. Uretan sartzen dago, eta gero urrengo bidixua da, Onditu. Onditu da. Da horako... Horako bebai badauz. Baina hori, Parisen zerbait berri moduan, nahi dut zen horre Bilbon badauzkago aspalditik arraziokoa dira. Palmerak baina kruasanak ez. Kruasanak ere bai, ondiago. Ez ditut ikusi, hemen txe. Nik ez da, baina ongo dira, seguro.
arrautzak, gurina urtua. Eta azukria, ontxe, irina nik ez dut badetuta jarriko, eta honekin bertan bebai eingot, legamia, edo altzagarria, eta holan txokolate zatitxuak. Oso, ondo. Bueno, errezeta honen, hor, sare sozialetan daneiko, badaude denda batzu, Madrilen eta Koruñan da hortik ere uste dute, irakurruit, gozotegi pare batean ero saltzen dituztela hauek, eta bere, jatorriaren inguruan ero hor daude, bi teoria batzu esate dute, Nueva Yorken ero asmatu omen ziren, eta beste batek esaten du, Parisen, ez? Orduan hor ez dakit, balen goxuakin esan dugu, igual era berean o momentu berdinean bi tokietan asmatuko ziren alegia. Honek, krukiak? Bai, krukiak, bi tokietan iken diela. Eta esan dagoa, nik ikusi beste berzio bat, da hori betegarri moduan, baina gainetik ere geruza bat jartzen diotela. Hau da, barruan irekiten dute, hor, kukian betegarria, eta gero gainetik bebai. Orduan gaineko geratzen da gaieta kurruskari bat gainean, eta barruan, pizku bat krematxua goz, ez da guztiz egiten barrukoa. Hementxe zigor, argi dagoena, gauza bada. Eta hori asko dagoela, eta kruasan gutxi. Bai, horrek inoiz ez da hori arazo bat izan, Patri. Hori da, gero gaietak ingo ditxu, horretako lasai, edo bestela zuek, kruasan gehiago hartu. Nik hau, egixa da, ez dutela etxian probo, ez dakizelan geratuko dan, baina, ikusiko ze iruzkinetan eta irakurri izan dut, hori batzu jartzen dagoela, hau, gordinik egon bidata, baina nik gordinik, hau, telebistan nagoelako, bestela, holan, aurra zutuko nako. Altzagarria duka, Piteli, gero horrek hemen tripatan da holan gordinik, ni gordinik, Altzauko naz, ni. Bai. Ez, kontua horre, egia da, iruzkinak eta sartzen basa, ni sartu nintzen ikustera pixkat, eta jendeak sartzen da, bai, hori barrutik gordina, eta, zel izunkeria goxua, egia zan, eta barrutik, ez da ikusten gordin, gaina, justo txokolate pinporta batzuk harrapatzen ditu, eta ikusten dira hor, txokolatea, erdi gordinik handana urtuta, bideo hauetan oso tipikoa da hori, irekita eta gero jariokorreko horre agertzen dela. Nik froga egin alduzu etxean, hasieran ero gutxiago jarri ero nahi bezue, eta ez dagoa Patrik esan da, hauek ero gaietak egin. Edo zuek etxean egin proba, edo bestela geratu zaitxese, minututxo pare bat gehiago gurekin, gukonek beteko ditugu hori danak, sartuko ditugu laban, 18 minutu. 200 graduan, eta segitxuan izango gara bueltan, kruki aia zela garatzen da ikusteko. Kruki ederrak. Hemen txolako txokolate krematxo bat falta da gainetik botateko, ez da? Bide hortan, kafesnetxo bat. Hau konbutzez, hau da kafesnearekin. Hau da irala zerbait kafesnearekin. Eragutze ditut, aurkeztu ditut. Aurkeztu ditut. Hau dira gure krukiak. Bai. Eta hemen iskineran pixka jarroko, atera egin da, baina hori geratura hor erretiluan, kurruskari, eta jandugu, Eta hemen txebe ditut txokolate pusketa danak, hori, gaieta eta... Hau inda. Hau bai. Falta da, kakao edari bat olan, berotxua. Kafesnia. Bere hortan, oso goxua. Da, ustegun bira lauek bukatzeko nik ustegun modurik, oberena. Bihar? Zikinena igual, hemen txakoa muturra zikinak. Eta bixar, aztea bukatzeko txotinera gu bixo baintza bueltako gara. Espero dugu zue bai gurekin egotia, eta, gozatuko.